Legardako Carmelo Iriarte naiz. Legarda familian dago, bai herri baneko handia da, eta gure eskolan orain dela hiru urte hasi ginen ikasketa kooperatiboetan. Hasi ginen aputsu bet, ba, haiek moduan ez, ba, hiru eskalau irakasle, eta gaur egun ba, gaudeia modu integralean sartzeko datorren urteari begira. Bai, indikazioa gaur egun uniko una da eskolan, bai horrezko izan espezifikoan artean eta lehen eskontzan, eta, bueno, ba, guk abiltzana da, orain egiturak, egitura konplexuak ba, martzan jartza. Bai, hasi ginen dinamikekin, dinamikak oso garrantzitsuak dira, batez ere, taldeak kohesionatzeko eta taldeak ere egiteko, gero egitura simpleak eta egitura konplexuak. Eta horretan gabiltza gozo bat lanean. Kuadernoak eta horrek guztiak, badatorren urtari begira jarriko ditugu martzan. Bai? Orduan, hemen, bide, aurkezpen honetan, bueno, tikakatik ikasora deitzen da, ba, nolabait ikas kooperatibo, nolabaiteko metodo kooperatibo batekin, ba, egin dugu ikasoren antzeslan bat honetan. Bai? Proiektua izan litzateke, ba, bueno, ikasoren obra bat aukeratu zuten, eta folio tamaneko obra horretatik mural handia egin genuen. Bai? Orduen eskuz egin behar zuten, eta gutxu bet, ba, orduan gutxu bet kuadroa begiratzen, eta dela. Bai? Honekin, ba, lantzen direz, baina errizko kompetentzak, beraz, kompetentzak guztiak, eta erburuak ikusita, pazibismo orduan sartu genuen, talde txikiagoa, amalau ikasleko talde bat eratzeko. Bai, gure taldeak izaten dira 22, 25, 20koak. Orduan, bueno, talde potentea da amado, baina bueno, asko ere ez txikiagoa da oinarrizko talde batean sartuta baino. Honekin batera, ba betikoa, ez da? Ba nola baiteko guia dinamikak eginda ditugu, taldeak sortuta ditugu. Orduan, nez eta talde ertain batean lan egin, beraiek ja beraien ardurak mantentzen zuten, beraien rola. Bai, jarraituko dugu talde ertain batean lanean, bai euskararen zaintzailea jarraituko du euskararen zaintzailea izaten, bai beraien artean, langiloko arduradunak, ba, horrek behar jarraituko du bere rola egiten, hau da bat ordua mantentzen, txiko sari isilago, bega astiloago, eta horrek errolak mantenduko dituzte beraiek, mantenduko dugu denbora kudeatzaren arduraduna. Hemen bai, denbora kudeatzena markatzen dugula bat utzuet irakasia, bai. A ber, badeko guz, 10 minuto adostasun honetara heltzeko. Orduan, azten direla hori, orduan, nola baiteko denbora kudatzaileak, ez dago, txiko, ospena. 10 minutotan bukatu behar dugu, ez? Kutsu bete rol horiek mantentzen. Bazan dugun bezala azten dira hitz egiten, eta joan da dira, zor. Eta, bueno, gero ja koordinatzailea, ba, materiala, zintzu materiala behar dugu, ateratzen dugu hau, hau ez dugu behar, kutsu bete, orden hori eramateko. Gertalitekena da, zibismoko orduan gaudenez, eta talde txikiko arduradunak direnez, agertaliteke bala, giroko hiru arduradun egotea, eta denbora kudeatzeko bat. Baina, bueno, hori azkenean, guk ere lagundu aldi horreta. Gertzen da, orduan, bale, orduan, lehenengo eta behin, ba, gure helburua da, marrazkiaren tamainoa dostatzean nola bai. Bai? Guk eman diegu folio tamainoko 14 zati moztuta. Ez dira, ez lauki zuzenak, ez triangulak, dire, forma ezberdinekoa. Bakoitza dauka berea. Eman da, akutzuet, altuntun, bai? Orduan, horri bilakariaren bitartez, ba, adostatu behar dute, nola jorratu, zein tamainokoa egin, eta garrantzitsuena da, ba, ulertu behar dute, zer lortu behar dute, bai? Eta orduan horri dazten dute, ba, horrein behar dugu, hemen ere onartzen dira erantzuna, baina jartzen badut, baina nik egingo dut, bostale izan dira, ba, horrengoak ere onartu handio, ez, a ber, nora zoaz. Zintosu bostan diagoa egin, baina nirea diagoa dela zuzak, baina, bai. Tamainoak ez dira regularrak, nik dukintzak horrelako bat eta besteak horrelako, orduan, klaro, bost, biter bost egiten badugu, norberarena handituko. Eta horrela, bueno, behibili ziren, eta honetan eman genuen bi zaio. Bai, horrek Veronikak esan duen bezala, askotan
pentsatzen ditu saio batean lortuko dugula emaitzak eta asko luzatzen da. Normalean luzatzen da gune dugu, baina asko dira. Vale, orduan bi saio honetan, azkenean lortu zuten erabaki izan zen, zeukaten tamaina, baina hiru handiz, handiago egitea, eta denok ezeri behar zirela talde handi batean. Baita, lagunak aduko taldeak, bateratu zituzten amalau bai txiki, eta horrele ezeri behar zirela, abestatu zuten, ondelako egitura egin ondoren. Vale, hemen, apurtxo bete gozituta dago, badakiguta da bat bi lau, baina, bueno, amalau jarri dugu apurtxo bete gozituta, no? Hemen, garrantzitsuna edo beraientzat arazo handia egona zena, hau da, kuadroko hainbazatiak kuadroaren erdigunean daude. Orduan, haiek ibili ziren non kokatu behar nazien bide zatia egiteko. Hemen garrantzitsuna da, claro, adostatu behar duzu ondokoarekin lerroak, nire lerroak besteak jarraitu behar duelako kuadro osoa osotzeko. Orduan, adostatu behar duzu eskumezkerrekoa eta aurreko eta atzekoarekin. Baina gazaude erdian. Orduan, nahien arazoa zen eta erdikoak noko katuko zire. Orduan, bakoitzak, pentsatu zuen, zu noko katuko zara eta hemen ikusi genuena da nik nire lagunarekin, perdume naiz. Baina gero zuten kuadratzen horriak. Orduan, minak hitz egiterakoan, nire lagunak jarri naz, eta orduan, kontxo, ezin gara elkarrekin dago. Nik hemen oso pozik dago, baina zurekin ez dut bat egiten marraztia. Orduan, bueltatu ziren eta amalura egin zutena izan zen. Bakoitzak bere zatia mailanean jarri eta nolabaiteko puzlea osotu zuten txikia. Orduan, horrek, eman zion taldeari non kokatu behar ziren pista. Bai, orduan aldaketak horrela sortatu ziren. Ni desatien den badago, mugitu izan ziren. Eta berrez ere, erdikok esan zuten eta gu. Mai erdian ezin berrez eri. Bai? Orduan, erdian egon behar ziren ez, maiaren erdian jarri ziren. Naiz eta erdikoa egin behar, beraiek bazegiten erdian egon behar zirela, orduan normaloren artean, justo erdik aldean jarri ziren. Horrela esan zutelako, erdian egon behar ziren. Ulertzen duzue? Eta, bueno, erabaki hori egin ondoren, lanean hasi ziren. Lanean hasi ziren, egon behar dituzue, hau ikusten zati bat handiagoa, beste atzikiagoa. Eta, arazo gara bazartu zitzaigun. Hasi ziren, lanean eta, hiru bide handiago egin behar zen marrazkia, baina gehiegizkoa zela, iruditu zitzaien. Bizaio eman ondoren, ikusi zuten, egindako lana ez zuela kuadratzen, haien artean. Orduan, berriz, hasi ginen akutsu bet, jatuera atzera hueltatzen, bai? Zer egin bat dugun, tal, eta hueltatu izan ginen bat bi amalaura berri dure. Bai? Hueltatu izan ginen atzera, eta hortze berrira berni hemen managoetan, eta horri bilakariarekin berriro adostatzea tamaino. Horrengoan biderri egitea, biderriro handiegia biderri egitea. Bi saio eman ondoren, eta berriz, pieza gehiengoak egin ondoren, handiegia zela, ez zutela kuadratzen. Orduan, hirugarren aldiz, hau da, bi saio eta hurrengo saio bat eman genuen, adostatzea berriro, zenbat egin behar zuten, eta bueno, horribili ziren kontuka eta azkenean, pentsatu zuten bat koma guzteko tamainoa, eta horretan, egin ondoren kuadratu egiten zuela usuz. Bai? Bale, hemen dauden azkutak zeharkako eta disiplinarrak, bai? Honekin guztia, ikusi genuen lantzen zutela matematika, zirikoa, artekoa, ikastenikazegoa, bai? Eta, bueno, hau, konpetitza motorra, gaude hitz egiten, umeak, azkenean, psikomotrizitate finua landu behar dutela, bai? Marrak oso zehatza, forma, kartazia, orduan, hor ere sartu genuen intuzdiziplena moduan, konpetitza motorra jorratzen zutela.
horretan gabiz, momentu honetan, gero ja pieza bago hasi pintzen, hau ez dago bukatuta, ze trimestre osorako lan on dezala planteatu izan dugu, bai, ez zaio bi edo hiru, orduan horretan gabiz, eta, bueno, eta badoaz. Eta esan behar dana da, ba, motibagarria dela egintzat, oso guztora hartzen dute, respetatzen dira pilo elkar, eramaten dute langile bat itzel, eta hori guztia agertzen da aurreko dinamikak ondo landutak baldin badaude. Entzutearena, respetuarena, ardura duenak, eta horrek dinamika horiek asko da esatu dugu jo, baina asko egiten ditugu jo. Horrek komenigarriak dira, gainera, nahiz eta lehenengotan hasi jarraiten bat egotea. Beste guztietan dinamikekin ibiltzea eta berriz gogora gaztea daukaten garrantzia. Zenitzako da funtsezkoa da hori, hori lortza. Eta jazta, eskerrik asko.